zurekin bateko ikusle fidela zen ikusle berri. Eta horitarikoa bazara, ongi etorria gurera. Ez dugu azalpen handirik behar. Bi talde ikusiko dituzu aurrez aurre. Taldekideen arteko konfiantza itxua bebai. Eta elkarrekin amets bat betetzeko gogoa. Bitartean, hemen, ametsen faktorian honetan, gure zakua egunetik egunera puzten, azten. Pisuare nabarien ezake. Eta momentu honetan, kontuz, 9.645 euro ditugu. Bai. Eta diru horrekin, haien ametsa betetzen hasteko prest daude, Zarauzko zanpantzarrak. Bora begira jarri naiz, batean lainoen. Ez getaiarrak eta ez hori jotarrak. Gu, zarauztarrak gea. Nongoa da, Maoizko oiala, kostakoa zara. Bai. Zarauztar, petua gea. Eta orduan iran esango dut. Ez! Zenbat neurtzen du? Este meharrak. 12 zentimetro. 12 zentimetro. Arkatu. Ez! 6 metro! Zen erantzun zuzena. Txanda pasa. Ez zaizu galdera batik ere iritsi, orain arte? Ez. Zein da Amerika kapitainaren arma borobila? Peru? Paso. Zaiena, ni zaiena. Bai. Ba, aurrera gure veteranoak, zanpantzarrak! Peru, Beñat, Oier eta Isku! Zanpantzar! Bueno, aurreko saioan super galderara iritsi zineten. Bai. Berriro be, 3. Bai. Eta etzen duten asmatu. Ez. Horrela jarritzen baldin baduzue, badakizue ja azkenean injaturitan ere hementxe gongo zaretela ez zurekin baten. Aber, aladan, gu guzta egongo geha honean. Bueno, aber, aladan, bueno, azkenean ja, bueno, familia ematen dugu, ja. Bai. Daukago, oraindik Peruren kroketak ez ditut probatu, baina, bueno, iritsiko dira egunen baten. Bai, iritsiko ja. Bueno, iritsiko ja. Hasi egingo gara tximista fasearekin. Tximista izena dauka gure lehen txandak, oinaztua bezain askar pasatzen delako. Badakizue galderak bata bestaren atzetik bakoitzak 10 puntu eta adi, ze galdera bukatu arte ezin duzue erantzun eman. Ados, Vale, oso ondo. Besterik gabe, hasi egingo gara, Gorka zu hasiko zara. Vale, ados. Denbora! Zein ozeano bustitzen du Mauritania? Atlantikoa. Bai, zenbat arrautza daude dozen erdin? 6. Oso ondo. Bizkaiko zein herritan dago Gaztelugatxe? Bermeo. Zuzena da. Zein hiriburuetan daude Izozaki dorreak? Txanda pasa. Txanda pasa. Paso. Bai, Bilbo da, erantzun zuzena. Sasi guztien gainetik, laino guztien? Azpitik. Oso ondo. Bizkaiko zein euskaldetan dago Dima? Txanda pasa. Txanda pasa. Arratia Nerbio izen erantzun zuzena. Zer da niretzat nire alabaren neba? Semea. Bai. Zein herritakoa da Jon Plazaola antzezlea? Urretxu. Bai. Zizurkien 3 badira, Durangon? 3. Bai. Eta neke edo lan gutxiz egiten edo lortzen dena? Txanda pasa. Erraz. Oso ondo. Espartzan jaio bazara zer zara? Espartzarra. Bai. Zein lurraldetan dago Espartza? Nafarroan. Bai. Egan taldeko Xabierren abizena. Denbora. Zaldiaz, jo, Bai, zaldia zen, baina, bueno, ez da sartu. 10 galdera asmatu dituzue. Beraz, bueno, 1 puntu lortu dituzue. Ai, Oier, ze kamiseta polita daukazun? Bai, gustatzen. Bai, bueno, musika zaleak zarete, Gorka ez, baina zue biok bai, ez da? Ze Beñatek be eskastiko kamiseta darama. Hoi da. Eskasti Zarauzko taldea, eta, bueno, brigadeloko biskatanetik. Hoi da, bai, euskal musika zaliak ega. Bai, zaliak gate. Hoi da, bai. Oso, no? Ba, brigadeloko koai be, musu handi bat oso mutil majutize. Bueno, dana dala. Orain badakizue, joan gure bankillora, gure armaietara, eta dagoeneko zain daude, bigarren egunez jarraian, Gasteiztik etorritako ikasleak. 101. Pilotari Einaut, eta ikerta honain nun daude, ez dagatu haiekin prestatzeko? Ba, horiek ezagututa, seguru frontoia. Hor pixkatatzera gautzitokia pelotari, eta azpitik emango dio beto. Baina izaia bize irakasle lanetan da. Ni biltzena, ze 5 urteko horrakin eta beto emate jote. Hemen importantiena, pelota da. Ez,
pelota ez, hemen garantzitsuna diroa irabaztea da, nire ametsa furgoneta erostea dalako. Furgoneta, nire ametsa lasai bizitzea eta ondo bizitzea. Lasai bizi, behian artean, hortako diruik ez da tabet. Bai, bueno, lasai, behian artean, o Balin, o Kariben, o beste tokin batian. Bat, bi, hiru, lauro, bat, bagoa. Eta Gasteiztik, zuzenean, laurok bat! Iker, Maialen, Eñaut eta Unai. Bat, bi, hiru, lauro, bat! Oso ondo. Bueno, gaur zuen bigarren eguna, zer moduz? Lasaizio. Lasaizio? Gogen. Bueno, nik unai sekul ez dut ikusten lasai. Dakazu, bai, benetan, dakazu rollo tensiñe bat emorun ez? Osea, bai, tensiñe besarkatu egiten zaitu unai. Bai, egia da. Bai, nerviosotxua zara ez da? Bai. Bai, ez zara geldik egotekoa. Bueno, gaur musika eguna beba daukat, bakean utziko zaitutu nahi. Iker, zure kanturi gustukoena zein dela, irakurri dut, klaro, nik fitxak eukitzen ditut, zuen fitxak eukitzen ditut. Eta Mikel Urdangarinen Baskalosteko kafea. Bai, bada. Ze polida, bizkate kantu zarra da zuretzat, ez? Bai, baina, Mikel Urdangarin... Bai, Mikel Urdangarin, rollo matxe-matxe. Bai. Aize, onda, gustoko dut hori. Bueno, badakizue nola di joan hau, besterik gabe jokatzen hasiko gara? Bai. Oso ondo, hasiko gara tximista fasearekin, eta unai zu hasiko zara galderak erantzuten, beraz, 3, 2, 1, denbora! Gipuzkoako zein eskualdetan dago ataun? Goierrin. Bai. 300 gehi 400? 700. Bai. Bakoitzak berea jainkoaren? Legea. Zuzena da. Zein urtarotan sortzen da kalabaza? Udazkenian. Bai. Nola esaten zaio Santurtziko traineroari? Sotera. Oso ondo. Sherlock Holmesen egilea Arthur Conan? Txanda pasa. Paso. Doitzan erantzun zuzena. Zein herraldeotakoa da Kreta uhartea? Paso. Grezia. Zuzena da. Zenbat bosturteko daude 50 urtean? 10. Bai. Etzi astelena badak gaur zer da? Paso. Larungo da. Oso ondo. Zapizuria aurrera, zapizuria... Atzera. Oso ondo. Zer da niretzat nire osabaren semea? Paso. Lengusua. Zuzena da. Kolore gorriko isurkaria zainetan zehar dabilena? Odola. Oso ondo. Zein hilabetetan egiten da urriko azkenengo astelena? Urrian. Oso ondo. Eta, denbora. Bueno, 12 galdera asmatu dituzue. Unai. Entrenatu egin zara, ez da? Bai. Zer egin duzu entrenatzeko? Hauek lagundu diatea, baina, bueno, ondo atea. Bueno, nik esaten dudan, el juiar asko irakurri duzu? Bastante irakurri du. Wikipedia, eskataretik egunean behin begingo zen duen. Bai, atzo arratzaldian ibili ginean. Tope de flower. Tope ibili zineten. Bueno, nabari da, benetan, bai, oso ondo ibili zarete. Eta orain bai ikusiko dugu nola dagoen gure markagailua. Laurok bat taldeak 120 puntu eta Zanpantzarrak taldeak 100 puntu. Zanpantzarrak. Pila jarri hor dutu. Bai, osea... Oso ondo hazia. Ondo hasi dira, oso ondo hasi dira, entrenatu egin dira. Bai, uste du. Dena den, orain bai, tximistaren argia amatatzera goaz, eta argi gutxiago, baina tentsio handiagoa izango dugu, bigarren txanda jokatu behar dugulako Jaun Andreok. Eta bai, fase honetan, talde bakoitzeko liderrak urrats bat egin beharko du aurrerantz. Oraintxe ikusiko dugu, norri izango den talde bakoitzeko liderra. Bigarren txandara goaz! Eta bitxu, prest gaude eta gure Gasteiztarra, bueno, badakit zaretela Gasteiztarra, baina, bueno, Gasteizen bizi zarete. Presto zaudete? Bai, gaurkon bai. Eta etxekontelaketa nola daramazue? Bueno, hoendik aurten hasi gara batea bitzitzen da, bueno, oitzen, baina nahiko ondo. Oitzen, nahiko ondo. Bueno, alakotan, askotan, bueno, egiten dena, zurekin basaioan izanen da, liderra edo kapitaina aldatu. Gure kasu nahizte. Hoi nahiko argi daukegu. Bale, zuek argi daukazue. Nor izango da zuen kapitaina orduan? Unai. Bueno, banekien hasiatize. Unai sartzen dan tensiñoi. Osea, bai, nabari zaizu, Unai. Baina gustatzen zaizu kapitain izatea, ez da? Bai. Bai. Venga, hartu zure leko eta esan aioa jo, zure taldekidei. Badak oso espresiboa zarela, Unai.
Bai, beti esate dut. Bai. Bueno, badakizue, bigarren txanda honetan zurekin bat botoia sakatuz gero, 40 puntu egongo dira aukeran bestela, 20. Eta zu ikusiko duzue galdera aurretik. Beraz, aurrera. Hortxe. Zurekin bat! Ui, zurekin bat, Unai. Musulmanek baraualdia egiten duten hilabetea. Aganib, Hamsta, Salamah edo Ramadan. Ramadan. Bai, Vale. Beltez jantzita etorri zara gaur. bai, asko Zergatik? gustatzen zait beltza, bai. Gustatzen zaizu beltza? Bai, guapo zaude. Eskerrik asko. Bai, elegante, serio. Bai, Ramadan. Bai. Vale, markatuko dugu Ramadan. Eta zuzen alda Ramadan? Bai, zuzena da. 40 puntu. Oso ondo. Bigarren galdera. Zurekin bat! Gustatzen zaita, Unai, zure taldekidek zurekin bat botoia sakatzen duten bakoitzean, zure gorputza aldatu egiten da, rollo. Osea, ulertzen da, ezta? Bai. Gipuzkoako zein herritakoa da Aitziber Garmendia aktorea. Zarautz, Urretxu, Irunero, Zaldibia. Nire matematikako irakasle baten launa zen. Bai, zen. Da, bakarrik jaztela nire irakaslia. Bueno, agian aserretu dira. Ez dut uste. Zaldibikoa da. Zaldibikoa da. Markatuko dugu bera Zaldibia. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Oso ondo, Unai. Hirugarren galdera. Denbora. Gustuko duzu zinema? Bai, baino ez haustakit. Vale. Zein zinema zuzendari ospetsuk sortu zuen Pixar? Pixar ezagutzen duzu? Vale. Tim Burton edo George Lucas? George Lucas. Tim Burtonek edo George Lucasek? George Lucasek, bai. George Lucasek? Ziur zaude? Ez. 50-50. Bai. Vale, markatuko dugu beraz George Lucas. Eta zuzena alda, George Lucas? Bai, zuzena da. 1979an sortu zen Pixar Lucasfilmen barruan. Laugarren galdera. Oi. Hau ez du jakingo, ze aurreko jaian ezantzun ez dakila lehartio bai benun dagoen. Denbora. Markinarrak esaten da den modu. Beitxu nahi. Markina, dau, leharti bain. Zein dira markinako tate gozotegiko opil famatuak, bale? Markinako kruspetak edo markinako kokoteak. Markine. Opila. Jo, ez dakite, baina kruspeta esan dut. Kruspeta. Markatuko dugu kruspeta. Eta zuzen alda? Kokotik. Zerantzun zuzenak kokoteak eta eixaten diz, anize ukitzen dabe gainetik, eta oso ederrak benetan. Urrengo saioan jarraitzen baldin baduzue, garriko dutzu edaz. Bale? Eta orain listo, nahi hartu dezakezu arnaz, orain zure taldekidek erantzun beharko dutelako. Galdera 40 puntu gongo dira jokoan, baditu uste dagoeneko afixak, ordenatu beharreko afixakia erakutsi? Ta zein izango te da galdera? Ui, zein da galdera? Hortxe, zeinek dauka biztanle gehien? Biztanle gehien. Gernika eta Zarautz. Elizondo txikia. Elizondo txikia. Elizondo azkena. Gernika Zarautz Elizondo. Bai. Hala zein da? Hau Zarautz da, erdin. Eta Elizondo da.
Hori da zuen erantzuna? Bai. Ia, unai, eman buelta. Aukeran daude 3 herri ezberdin, bale? Daude Zautza, zuen aurkarien herria, daude Gernika eta Elizondo. Osea, angua handien. Hori da, biztanle gehien ezkerraldean jarri dute Gernika, Zautza eta Elizondo. Bai, ez da, Zautza. Nik esango nuke Zarautz Gernika baino handia dela, baina nola ez dakiten. Bueno, Kaso- zuk da kasu azken hitza, unai? Kasu ingo dut, eta hola utziko dut. Bai, Bai, baina zu ez zaude ados. hola utziko dut. Bai, baina ez zaude ados, Ez, baina nola ez dakit, así que Baina ez duzu nahi aldatuta sortea probatu? ez. Bale, ba horrela utziko dugu. Eta zuzen alda? Ez. Zautza, handiagoa da, Zautzak 23.000 eta 300 biztanle ditu Gernikak 17.000 eta 100 eta Elizondok 3.500. Beraz, unaiek errezoi, baina ez. Ui, ze pena. Ui, bueno, guztira, 3 erantzun zuzen, beraz, 100 puntu lortu dituzue. Eta tximista fasean irabazitakoari gehituz gero guztira, 220 puntu lortu dituzue. Oso ondo, txikiz. Oso ondo. Eta orain, tranquil, egindakoa egina dago, eta orain presioa sumatuko dutenek gure zanpantzarrak taldekoak izango dira, beraz, badakizue, zuek joan gure autobus geltokira, eta ja nola moldatzen diren haiek. Eta zanpantzarrak, presto? Bai? Bueno, zer? Estatu kolpea jo duzue, ala ez? Beñat. Bez, Beñat, tio. aurkaria eginduen lana ikusita segurola jongo gara. Segurola joango zarete. Eta zer da segurola joatea? Segurola, behaiek ere... Oier, zu ere boteretsua zara, eta zu liderlanetan egon zarenean be, ondo aritu zara, ez da? Bueno, behin ondo inulako guain ez teo esango ondo moldatuko nitzakenik. Osea, ez dakitze Eta pasako. Peru, Ni zu ez? banquillo. Bale, zu bankillo. Orduan, zein izango da? Isku izango da, kapitaina? Ni Beste behin? Ni baingo esmagaian ez nahiz, oier elkano, ni eroitzu alima naiz, ba. Vale, oso, ondo dago jakitea. Bueno, besterik gabe, Gorka. Vale, bai. Isku, Venga. esan aio. Venga, Bai, tora. Venga. Hartu lekua. Bai. Badakizue. Zuek ikusiko duzue galdera, zuek ikusi kontserbatzaileei jokatu ala ez, elo arriskatu, edo ez, edo bai, edo ez. Ikus dezagun lehenengo galdera. Zer, modu zer. Ni gutxe bat. Utzi. Zatzako ditu beste bierri iparraldeko eta... Denbora. Azkenean, okoi, berrogeiz, matematikik. Ai, kaixo Gorka. Haupa, Ainhoa. Zuten ia laguna garela esan dezakegu. Bai. Edo ezagunak. Ezagunak. Ezagunak Bai. behintzat. Non jaioa da Itxaro Borda idazlea? Jaioa, Bai. Baionan edo Aetzen jaio zen. Ez dakit. Txaro bor, baki zein dan, baina ez dakit nun jaio zan. Bai, idazlea da. Txaro bor, bai hona hundillo da, baina iguala etzen izango ba. Aetzen izango et. Aetzen. Bai, Aetze markatuko dugu beraz. bai. Bale? Markatuko dugu Aetze. Eta Aetze zuzena da. Ez, Baionan jaio zen. 72 urte ditu, Baionan jaio zen. Baina gaztaroa Oragarren pasa zuen. Ondo. Bai, ondo. Ia, bigarren galdera. Hau jakingo du. Ez? Jakin marko luke. Ez du jango. Aspare utzi. Txirindulari nagusoko du. Ez. Ez? Ez. Denbora. Hanik uste nuen baiet. Ez. Ez? Bale. Siesta botatzeko bez? Bai, hortako, bai. Azkenengo 2 kilometro ikusteko eta bitarten siesta botatzeko, baino, bai. Bale. Turreko azken irabazle Tadej Pogacar jaio zen herrialdea. Errusian jaio zen edo Eslovenian jaio zen. A ver, ez dakit, baina sonatze dit Esloveno batek igual irazi jasekala eta izenare etxait oso errusiarra
iten, osea, que Eslovenia esan. Txartua euskatu dut, De, eta deg, Pogacar. Ba, Eslovenia esango. Eslovenia? Bai. Ez que bez, ondo euskatuta, ez beste rollo bat hartzen diozu, ez da? Bai, bizkat eslaua emateu da. Eslaua. A ver, igual ez da, Orduan, Eslovenia markatuko dugu? Bai. Vale. Eta zuzena alda Eslovenia? Bai, zuzena da. Oso ondo. Baina da, txirrindularitza taldea gustoko dituzula. Gaur egun, dabil UAE Team Emirates taldean. Aha, ondo. Bai. Igual, finaleko galdera izango. Hirugarren galdera. Eta Iskuren taldekideak hortxe dabiltza estrategia pentsatzen. Bane, zurekin, Oso ondo, ai! Bueno, hau da zure espezialitatea. Eusko Legebiltzarreko presidentea, Isku. Bakartxo Tejeria, Majalen Iriarte, Arantxa Tapia edo Idoia Mendia. Bakartxo Tejeria. Bale, markatuko dugu Bakartxo Tejeria. Eta zuzen alda? Bai, eta 2012an hartu zen kargua. Eta azken galdera, Iskuri zuzenduta behintzat. Bai, zurekin, Bai, hau jakingo du. Lauakin. Pentsatzen pixkat eta. 1000 gau eta bat gehiago liburuko pertsonaia. Ezagutzen duzu? Ez, baina... Bueno, gazteleraz, Las Mil Una Noches. Vale. Esmeralda, Galadriel, Zerezade edo Aurora. Eta gero teleserba bat zegoen, ETV baten, baina, klaro. Bai, eta uste bakiten hazin dan. Baina, Zerezade zan uste etor ilargi jakinda gertzen hasieran, Zerezade printzesekan, o printzesa zan uste izertzan. Lagun txiki bat, eta ez dakit bat, Zerezade izangoet. Lagun txiki bat zekan goatzen naiz, ni txiki janitzan, baina goatzen. Libura ez du ezagutzen, baina telesaia gogoratzen duzu, ez da? Bai. Vale. Orduan, zein da zure erantzuna? Zerezade izangoet. Zerezade. Bai. Zerezade markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Ez da ezer. Bueno, orain Isku hartu dezakezu Arna, zure taldekideek erantzungo dute. Baiet uste dagoeneko ordenatu beharreko afixagia erakutsi? Oh, musika taldeak dira. Baina ez dira euskal musika taldeak. Ui, zein izangote da galdera? A ber, zein da galdera? Zein da kopia gehien saldu dituen musika albuma? Albuna, Hau azkena. Hau zer dek? Hau nik ustan dena, bai. Vale. Nik Michael Jackson. Michael Jackson horrena. Inoz diskak. Zukite. Thriller. Thriller, hoi ezaguna ere. Thriller. Hiruak dira ezaguna. Hiru eduko zuzagun. Bai, baina. Hola jartzetu behin goz. Itxoin. Eta gero, ACDC. aurri, zenbat. Eski auta hoi, etzekit, Nik hau ez di kontratzen. Beak ez dira kingo ez, Ez, auta, benetan ni etzekit. Hani horretu da gero, hau azkena fijo. Bai, ni no seguro. Entzulena, Thriller esan. Bai, nik uste eta nik azken eguala. Bai. Aldatza dituk. A ver, Nikola utzuko Bai, nire, holaxe, venga. Holaxe? Vale, Ba, eskuk esan. nik holaxe, vale, venga. Vale. Guazen. Peru oso ziur dago, Isku? Ziur, Eman dezakezu buelta. Bai. Vale, dakau Thriller, AC/DC'n Back in Black, eta The Bodyguard, Whitney Houston. Ni guztet bastante logika bintza bakala. Michael Jackson bastante famoso izan zen, Thriller gaina ere bai. ACDC-ren nik ezautzet, eta nik ezautzeko famoso izan berdu. Eta bestia ez dakizein dan. Osea, que nire logikare jarraituz eta El guardaespaldas musikara. bat inez, ba, holaxela dakoet. Bale, holaxe utziko duzu beraz. Bai. Ezagutzen duzu Michael Jackson? Pertsona, nenun ezautu. Eta bere pausuak eta ezagutzen dituzu? Bai, baina... Iteko moukua ez. Bueno, ba, ikus ezagonia zuzena denala, ez? Bai! Thriller izan zen salduena! Zure lagun Michael Jacksonen albuma, Isku. Guztira, 66 milioi kopia saldu zituen, Back in Blackek 50, eta The Bodyguardek 55 milioi
Kopia, oso ondo. Bueno, guztira, 4 galdera zuzen, bera, 240 puntu lortu dituzu, ez dagoela bat ere gaizki. Eta orain bai, begira ezagun, nola dagoen gure markagailua. Hortxe, Zanpantzarrak taldeak 240 puntu, eta Laurok bat taldeak 220 puntu. Bale? Remontatu egin duzuen, ez dago bat ere gaizki, oso ondo. Bueno, beraz, horrek zer esan nahi du, Zanpantzarrekin jarraituko dugula jokatzen eta bitxartean gure gasteiztarrak aukera aukiko dutela estrategia finkatzeko armaietatik. Orain bai, fase erabakigarriena dator zuek ez galdu, 3. fasea. Zanpantzarrak presto, listo. Peru, hasi zara Eibizarako bidaiak begiratzen, hotelak edo ez dakit, pa? Oandikan buelua, gaude, ez geritxo hotelea. Vale, bakarrik hegaldiak, ez da? Bueno. Eibiza, ziur zaudete? Bai, mongoz, bai. Bai, momentuz, bai. Vale. Sagarrotegitik pasata. Vale, Sagarrotegitik pasata gero, Eibizara. Bueno, ikusiko dugu nola modatzen zareten hemen, badakizue nola doan nau, badakizuen estrategia badaukazuela, ez duzuela esango badakit. Hasi egingo gara. Hortxe doa lehenengo galdera. Zentzuz jokatu, mutilak? Zurekin bat. Pentsau, Pentsau, Isku? Ez que aukerak ikusita zein erreza den, ez da? Claro. Hori komentau. Zer animalia mota da marrazoa? Marrazoa, ez da? Arraina da. Arraina. Ugaztun ez dut ustean ikan, porque itxasuako ugaztun bakarra, xile gatuko nez, igual pista batzuk emate. Ez da zai, itzegin. Arraina. Arraina. Bai. Arraina da Iskuren erantzuna. Zuzena alda arraina? Bai, zuzena da. Harrapari ona eta azkarra da, eta beste arrain ugari eraso eta jaten ditu. Finding Nemon ez, baina bestela bai. Hoi da, zarautzen txiki batzuk harrapatu ditu, Gure lagun batek harrapatu zuen, marrazo txiki bat. Zer, kaelak? Kaelak? Zer da hori. Kaelatiz marrazo txikiak? Ez, ondartatik gan. Bai. Maiatzak antokian, marrazo txiki bat, eskarrak handiak ez da. Bueno, 120 puntu lortu dituzu, Isku. Bai, ondo, gusta. Ai, gusta, ez da, ze ondo. Bai. Bigarren galdera. Mataltzio, bai. Venga, maneitese. Zurekin bat. Ostras, A ber, zure taldekidean motibatu egin dira, Hau berez, jakimerreko galdera bata. Berez, bai. Zu, badakizkizulako... Usted bakitela. Eta galdera trampa da, baina usted bakitela. Galdera trampa da, hasi gara. Bueno, zein hiritan egin zen lehen aberri eguna? Galdera trampa zergatik, Isku? A ber, eske... Lehen danak bat itezun Euskaldun guztiak, baina alderri politiko apartitu, EAJak Bilbon ditu, usted. Eta lehen usted danak, eske, dudan, baina, Iruñan itezuela sonatzei danak, baina ez dakit. Iruña esangoet. Iruñea. Bai. Iruñea da Iskuren erantzuna. Eta zuzena alda Iruñea? Ez, Bilbon, 1922an egin zen. Gerra zibilaren ostean debekatu egin zuten eta 1964 arte etzen berriro ospatu. Ja. Ondo. Pena. Baina ondo. Hirugarren galdera. A ver. Denbora. Piztiaren eguna filmeko aktore bat. Erandiokoa bera. Alex García. De la Iglesia edo Angulo. Ez da iraik. Alex de la Iglesia, ez da iraik. Aktorea. Ja. Alex de la Iglesia esangoet. Alex de la Iglesia markatuko dugu. Ez da egite. Zuzen alda?
Alex Angulo zen. Angel Berriatua apaizaren rola egiten zuen bertan. Beste galdera bat. Denbora. Zein itxasotan daude Ziklade uharteak? Kaspiar itxasoan, Egeo itxasoan edo itxaso hilan. Zukalakotan sorte izaten duzu. Ja, bai, baina... Mar Muerto itxasoia enuke esango, baina ez dakit. Ez zenuke esango? Baina Kaspiar itxasoa... Kaspiar itxasoa... Egeo ez dakit, Egeo Kaspiar esangoet, Kaspiar esangoet. Kaspiar. Bai, baina ez dakit, Ez dakit. Kaspiar itxasoa markatuko dugu. Bai. Venga. Eta zuzena alda? Ez, Egeo itxasoa zen erantzun zuzena. 31 uhartek osatzen dute artxipielago hau. Bueno, azken galdera. Bai. Zurekin, Bai? Ez dakit. Ez, gasko baino, bueno. Ostras, Pedrin. Jode, zegakin goia eta pekaria. Bueno, kontinente. Zein kontinentetan bizi dira pekariak? Pekariak. Europan ez dizonatzen, baina Asian edo Ameriketan. Pekariak. Asian edo Ameriketan esango, baina ez dakit. Pekariak zergatik aldira izan, pekariak. Peka asko azkenak. Peka asko. Claro, pekariak dira, ez pekatariak, orduan. Pekaria, bueno, peka asko, izan lehike, bai. Pekariak. Ez que, igual sonatzeu, handetako baten batzuk, baina pekariak. Baina igual Asia da. Bueno, Asia esangoet. Asia? Bai. Asia da Gorkaren erantzuna. Gehiago sonatzeu igual handetako baten batzuk egola izatia, Bueno, orduan Asia edo zer? Baina Asia esango. Venga, ba, Asia da. Gorkaren erantzuna, bai, benetan, orain bai. Asia da. Eta zuzen alda? Amerika zen erantzun zuzena, txiki. Ke pena. Amerika. Bueno, guztira erantzun zuzen bat eta bakarra. Baina, 120 puntuko erantzuna. Pum. Eta orain, tentsio guztiarekin, armaietara joango zarete, eta ja nola moldatzen diren gure gasteiztarrak. Bueno, laurok bat. Unaiek hartu du bere lekoa, eta ikusi dut, esan dula, lasai, lasai. Osa, kotxaue. Kotxaue dakazue. Ondo zaude ez da? Earki. Ez duen baten. Bueno, a ber, lehen esan duzu einaut, Gasteizko gauak guztoko dituzula, baina zu Gasteizen gauzak gehiago dira ez da. Bai, noski. Adibidez... Adibidez zer? Unibertsitatea. Unibertsitatea, zuen pisua. Lagunak. Gimnasioa. Gune berde asko. Bai, gune berde asko. Green Capital. Green Capital, yes, of course. Hasi egingo gara. Hortxe. A ber, Einaut, Unaiek esan du lasai, Denbora. Bueno. Einautek botoia nahi zuen zanpatu. Ez baina gelditu egin dugu. Eskerrak. Ez da zer. Bueno. Zein da Balear uhartetan uharte handiena? Mallorca, Eivissa, Menorca, zein da?
Mallorca. Hombre, Mallorca eta Menorca, Mallorca izan behar du. Zan duzu, rollo thriller bateko aktorea izango azinake modun. Mallorca. Bai, markatuko dugu? Markatu bai. Markatuko dugu Mallorca. Eta zuzena alda, Mallorca? Bai, zuzena da. Bigarren galdera, mesedez. Eño, ja nahi bazu botoia zanpatu dezakezu. Hau jakingo du? Ez. Zenakin igual. Vale, denbora. Vale. 2001, Odisea espazioan filmaren zuzendaria. Stanley Kubrick. Stanley Coppola. Stanley Tucci. Ba, bueno, irutan izautzeuten Stanley bakarra Kubrick da, así que, oi. Eta aukerarik ez bazen ditu eukiko, jakingo zenuen? Bai. Bai? Bai, bastante famoso da. Bueno, igual ez da bea, baina... Bueno, vale. Orduan, zein izan duzu? Stanley Kubrick. Kubrick! Bai. Markatuko dugu beraz Stanley Kubrick. Eta zuzena alda, Kubrick? Bai, zuzena da. 1978an Kubrick The Sentinel kontakizunean oinarritu zen film hau egiteko. Hirugarren galdera. Ez du jakingo? Denbora. Ez dakigu. Unai, zu irakasle bezala zertan espezializatuko zinake? Artean? Momentuz gorputz hezkuntzan. Gorputz hezkuntzan, bueno, ok. Lol, bale. Zein estilotakoa da Iruñeako katedralaren aurrealdea? Ez dakit. Neoklasikoa, erromanikoa edo gotikoa? Ez dakit. Bale? Aurrealdea esaten denean normalin, katedralak estilo ezberdinak eukiko da bezalako, nahaztuta. Bueno, hori ez dakit pista dan, ala ez? Ez. Bale. Ba, neoklasikoa. Bale. Neoklasikoa, beraz. Markatuko dugu neoklasikoa? Bale, markatuko dugu neoklasikoa. Zuzena da neoklasikoa. Bai. Katedrala izatez gotikoa da, baina aurrealdea neoklasikoa da. 1782 eta 1804 urte artean egin zen estilo hortan. Nik uste dut, Unaiek lehiaketa honetan asko sufritzen duela. Bai. Asko. Beste galdera bat, eta oraingoan, bueno, zanpatu botoia, pixkate Unai erlaxatzeko. Zurekin bat! Ai, Unai. A ber, zein da munduko herrialderik bisitatuena? Ez dakit. Ai, dardarak azaude, kari. Baina ondo, ez? Bai. Guai. Estatu Batuak, esan dut. Estatu Batuak. Alduzu gehiago proiektatu, ero argiago esan, Estatu Batuak. Estatu Batuak, dio Unaiek. Eta Estatu Batuak zuzena alda? Ez, Frantzia, bai? Ia 90 milioi bisitari ditu. Eta norra asmatuko dut, oi. Bueno. Xalau. Venga, azken galdera. Zurekin bat! Zein izan da Amerikako futbol kopako azken finala? Ekipuak, esan behar dut, selekzioak. Bai. Ba, Brasil eta Argentina, uste dut. Brasil eta Argentina. Ziur zaudenean be, galdera
Osa, galdera balitz bezala erantzuten duzu zau. Geo ez ridikulo egiteko. Ridikulas egiteko. Claro. Zu zure buruan konfiantza badeko zu? Bai. Bai? Bai, baina, bueno. Claro, es que esate badut oso seguru eta gero espada, pues... Bueno, ez da zer gertatzen. Zein zan zure erantzuna? Brasil-Argentina. Brasil-Argentina. Da, Unairen erantzuna. Brasil-Argentina. Zuzen alda? Bai. Bale, oso ondo, guztira, 4 erantzun zuzen, beraz, 300 puntu lortu dituzue. Eta orain bai, ikus dezagun gure markagailua. 101, 520 puntu, eta zanpantzarrak taldeak 360 puntu. Horrek, esan nahi du, gaurko finalista eta bera sakoa irabazteko leian arituko dena, 101 talde izango dela, lenda bizi, ze ondo! Baina hori bai, hurrengora arte esan behar diogu, Zarauztarrei. Komeni, bai. Agian kapitain aldatuko duzue, agian ez. Sorpresa ikusteko hori. Bueno, zuek entrenatu, Txikiz? Aio. Bueno, aio. Agur. Eta orain bai, jaun Andreok, finkapenera goaz. Eta finkapen fase honetan aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira. 3 minutu daude proba osatzeko eta taldekideek pistak eman, eta liderrak asmatzen duen hitz bakoitzeko aurretik zituzen puntuen 110 eurotan irabaziko dute. Hortxe ikusten da gure Unai oso kontzentratuta, nervioso, urduri, tenso. Ondo baina, ez? Bai. Bale. 520 puntu daukazue. Erantzun zuzen bakoitzeko beraz, 52 euro. Ados, puntuen 110. Zurekin bat? Zurekin bat. Zurekin bat? Zurekin bat. Oso ondo, bale. Hasi egingo gara. Listo, denbora. Animaliak. Atzean. Luzea. Guztana. Zuzena da. Pinua. Aritza. Pagoa. Zuaitza. Zuzena da. 104 euro. Estia. Animalia. Txikia. Arlea. Zuzena da. 156 euro. Mendian. Jaso. Zesta. Erretxikoak. Bai. Horia. Ogitartekoan. Ardia. Gazta. Bai. Animalia. Txikia. Motela. Barraskiloa. Zuzena da, 2 minutu. Argia. Mendian. Tresna. Linterna. Bai. Ironda. Instrumentua. Besoan. Mozart. Biolina. Bai. Dutxan. Garbitzeko. Karratua. Esponja. Bai. Zuzena da, flipatena. Fruitua. Gorria. Buruan. Denbora daukazu, azken galdera da. Azkena da. Minutu bat. Fruta, gorria, buruan. Marrubia. Ez, marrubia ez. Zagarra zen erantzun zuzena, baina zu. Oso ondo, Unai? Harrituta utzi nauzu, Unai, benetan, 9 hitz asmatu dituzu, Unai, bale? Beraz, 478 euro lortu dituzu eta, bueno, zagarra zen azken hitza, Iker Newtonekin gogoratu da. Baina, bueno, ez da zer gertatzen oso ondo, Unai, oza, txalo bat, benetan, oza...
flipatu egin doze, bazeuten pista batu izan duzula, pizka txarrak, ez? Osea, eta tanak flipatu ditut. Osea, Unai, benetan, gero, zurekin baliaketan ez baduzu jarraitzen ero dena den, nahi baduzu gidoilari bezala, edo gure lantarean lan egiteko, osea, lekutxu bat izango duzu. Hitz egingo dugu bai. Bueno, orain bai, esan bezala, 478 euro irabazi dituzue, zuen poltsikora doaz zuzenean, baina orain, beste aukera bat izango duzu. Gure zakuko dirua irabazteko aukera. Orain bai, jaun Andreok, finalera goaz! Iritsi gara, azkenean, bai. Hementxe gure botea, gure zakua, gure altxorra. 9.645 euro. Eta, por cierto, zure ere izan daiteke hau edo antzeko bat. Ez galdu denporarik eta animatu. Zu eta beste 3 pertsona. Konfiantza handiko 4 kide izan behar zarete. Eta parte hartzeko bat deitu zenbaki honetara edo bidali mezu elektroniko bat hemen behan agertzen den helbidera. Ados, animatu. Eta hasteko, orain bai, jokatu egingo dugu. Badakizue gai bat aukeratu beharko duzuela, baina gogoratu dezagun zuen ametsa. Australira joatea zen, ezta? Eta Australin zer egin nahi duzu, Nik surfe bai. Surf, bueno, claro, bai, behazaingo surflaria, Gasteizen bizi dena, normala, surf. Egunero surf ez da. Ez da makarrik surf. Egunero ez, nio. Vale. Proba behintzat bai. Vale, oso ondo. Maialen? Eske berez ezak itzatik naheten junarea, baina jauekin balimani jaba ondo orduan. Claro, osea, behatu hori, batzuan gertatzen da, ez? Osea, ez dakiz zergaiti nahi dudan joan, baina, bueno, jake hauek nahi dute. Dirua balimakadua, listo. Oso ondo, Eñaut? Iker ikusiko dugu surfeatzen pixka, eta gero turismo, eta juerga txiki bat. Oso ondo. Iker surfeatzen ikusi, turismo, eta bale. Oso ondo. Bale, hauetxek dira, gaurko gaiak. Eta aukeraketa oso garrantzitsua da. Ados, zuria, gorria eta berdea. Zein da unaien kolorik gustokoena? Igual, beltza ez. Beltza. Bai, barkatu. Zer? Txuria. Zuria. Unaien bigarren kolorerik gustokoena. Zuria aukeratu duzue. Eta zuk Australia zertara? Kanguruak ikustera. Kanguruak ikustera? Baina behiak dituzu. Eta kangurak ere ekarri nahi dituzu agurainera? Ekarrestakit, baina bentsat ikusi. Ikusi. Bai. Animalizalea zara. Bai, behiak ja bastante ikusiak dazkat. Ja. Izena daukate zure behiak? Normalian ez. Normalian ez? Vale. Bueno, zuria gaia aukeratu dute zure taldekitek. Eta hoxe da lehenengo galdera. Zerekin pozoindu zuten Edurne zuri. Eta hauetxek dira aukerak. Madaria ala sagarra. Pues Madaria bastante raro gehatze da. Así que sagarra. Madaria, baina ez dakizu. Bai, bakitza. Bale. Sagarra markatuko dugu. Eta erantzun hori gorde egingo dugu. Ostras, Pedrin, Osa, 9.000 eta piku euro, Ja. Bigarren galdera. Zein futbol talderen lehen elastikoa da zuria? Bueno, askona. Vale? Hau etxek dira aukerak. Amoredieta, Real Unión, Aviron Bayonés. Real Unión. Bai. Bueno, Aviron Bayonés ez dakit, baina Real Unionen bada. Bada. Así que, bai. Vale, lehen elastikoa. Bai. Real Unión markatuko dugu. Gordengo dugu, erantzun hori. Ondo zaude Unai? Bai. Ez dakat esperantza hundilek, así que goain lasai no. Hirugarren galdera. Nork idatzi du Hiri Zuriaren trilogia. Hauetxek dira aukerak. Miren Agur Meabe, Carmele Jaio,
Eva Sáenz de Urturi edo Dolores Redondo? Azkeneko bien artean duda dakat, esango nuke... Azkenengo biak zeintzuk dira? Eva Sáenz de Urturi eta Dolores Redondo. Eva eta Dolores. Eta esango nuke Eva Sáenz de Urturi dela. Esango zenuke? Zergatik? Eta bizen hola kompuestua arabarra izan nahi da. Arabarra. Bai. Zuze, ze abizen daukazu? Nik hirugarrena dakat kompuestua. Hirugarrena kompuestua, zein da zure hirugarrena abizena? Perez de Arriluzea. Zelan? Perez de Arriluzea. Perez de Arriluzea, ze politak abizen kompuestuak, Vale, orduan, Eva Sáenz de Urturi. Bai? Bai. Markatuko dugu. Eta erantzuna gorde egingo dugu. Horra azkenean, zalantzak izan dituzu, Bai, baina bueno. Baina bueno. Gero eta basuago hitz egiten duzu, urdiri Vale. zaudenean. Igo boza, ja, bukatu duzu, bale? Bai. Venga, hasieratik hasiko gara. Lehenengo galdera hauxe zen. Zerekin pozoindu zuten Edurne zuri, eta Unaiek esan du, sagarra. Semadaria oso kutrea da. Orduan, sagarra zuzen alda. Bai, zuzena da. Bigarren galdera. Zein futbol talderen lehen elastikoa da zuria? Zuk esan duzu? Real Unión. Real Unión. Zuzena alda, Real Unión. Bai, zuzena da. Eta bibe mailan jokatzen du. Kuriosite bezala, bueno, zujakinko duzu, zezu futbol zalea zara, ikusten dudanagatik. Bai. Zein da zure futbol talderik uste? Ni Realekoa naz. Realekoa zara? A tope. A tope, bale. Bale, oso ondo. Eta hirugarren galdera. Nork idatzi du Hiri Zuriaren trilogia? Zalantzak izan dituzu, Unai. Baina azkenean esan duzu? Sáenz de Urturi. Eva Sáenz de Urturi, abizen arabarra daukalako, kompuestua, polita, ederra, ez da? Bai. Zuzena alda Eva Sáenz de Urturi? Bai! Ez ara erlaxatzen, Unai? Ez. Horre badakizu zer esan nahi duen? Orain, Unaiek super galdera erantzun beharko duela. Zu, ondo ebili da, ez? Bai, oso ondo. Oso ondo, Unai, benetan, oso ondo ebili zara, Bai. Aldatu dezakezu aurpegia, jarrera, ez dakit pa, enirri barre, venga, barre polita dokazuta. Ike dut. Gauzi dori, politxe. Bueno, orduan super galdera erantzun beharko du. Eta super galdera erantzuteko, bueno, bizkat, eman ninjarrak. Zurekin bat! A ver. Presaude. Bai. Ai, Unai, ni oso urduri nago. 9.000 euro baino gehiago jokoan. Eta galdera hauxe da. Zein izan zen etxe zuria bizileku gisa erabili zuen lehen presidentea? 9.655 euro jokoan. Ez dakizu? Esango dut presidente bat aboleo eta... Etxe zuria, osea, badakizu ja... Bai, estatu batuak. Nixon esango dut. Nixon. Unaik dio Nixon dela erantzuna. Eta zuzen alda Nixon. Ez! Adamsen erantzun zuzena eta 2008 garren urtean bertan ezarri zuen bere bizilekoa. Beraz, pixotza, ez duzu zakuko dirua eraman, baina zu 478 euro irabazi dituzue eta hurrengo saioan lehiatzeko aukera ere izango duzue. Gainera, hurrengo saioan 9.977 euro egongo dira gure
zakuan. Eta badakizue gu, amentxe gaudela astelenetik ostegunean gaueko 9:00 aurrera, zurekin bate egiteko prest. Aio, mua!